Ahalmen magikoa. Egun batean, hilerri batean, Iraia, Irene, Michel, Claudia eta ni geunden. Gure aitonaren hilobira joan ginen. 2 minutu pasa ziren, eta lurretik zombi bat atera zen. Gu bostak oihuka eta korrikasi ginen. Alde desberdinetara. Gero, ni nengoen lekua beste zombi bat atera zen. Eta izutu nintzen. Orduan konturatu nintzen ahalmen magiko bat nuela. Etorkizuna ikustearena. Michel eta Claudia arriskuan zeuden. Claudiari zombi batek heldu zion, eta Micheleri zombi bat jarraitzen ari zitzaion. Irene eta Iraia talka egiteko zorian zeuden. Iesbide bat aurkitu nuen, eta Claudiaren gana joan nintzen. Amildegi bat ikusi nuen. Makil bat hartu nuen eta zombiari bultzatuz bertatik bota nuen. Claudia eta biok Michelen gana joan ginen. Taula bat hartu genuen bion artean, eta beste zombiari buruan kolpe bat eman genion. Korrika joan ginen Ireneri eta Iraiari gelditu eta dena hobeto zegoen. Claudia eta biok esan genuen batera. Orain bai, aitonaren hilobira joango gara. Arroxak eta karabelinak hartu genituen eta aitonaren hilobian jarri genituen. Errezatu egin genuen eta joan ginen. Berandago etorkizun bat eduki nuen, eta nire familia ospatzen ari ziren festa bat nire lehengusua etxera etorri zelako, Jon zuen izena. Korrika joan ginen eta hortik aurrera oso pozik bizi ginen.